Bizar, azaruak 25, emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako eguna da. Ostalaritzako terrazak arautzen da bezen ordenantzia barrikusi egingo da. Gababu zerbitzuak 4.700 joan etorri euki ditu udan zehar. Lea Artibai fundazioak pertsona ekintzaileen proiektuak saritzuko ditu. Bizar, zaparrada trumoitsuak, baina astebururako giro argia eta epela eukiko dugu. Bizar, emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna da. Zoritxarrez, egungo gizartian, oraindik be, ia egunero sexu erasuen barri jasoten dugu, eta arazo larria izan dabe normalizatu eitzen da. Lekitxon askan 10 hilabetietan 9 indarkeria kasu egon dira. Bikotien artean eta baita famili barruan ere, eta biktimen artean adin txikikoak bebai ikusten duguz. Honetara heltzeko eta aipatu ez ditugun beste kasu guztizetara heltzeko, erasotzailea piramidiaren maila guztizetatik pasatu behar izan da. Hau be, indarkeria da. Eta indarkeriaren maila bajuenetik gorartekora heltzeko bidia harin eitzen da. Herritar guztiok urte guztizan zehar, konpromiso pertsonalak eta kolektiboak hartu behar doguz emakumeen eta gizonen arteko berdintasunen alde. Ez gelditzu isilik, ez justifika, ez izan konplize. Iazko abenduan, ostalaritzako terrazak arautzen da bezen ordenantzia onartu zan, eta orain barriro aztertuko da. Urte bete zinjarrian egon eta gero, eta terrazen sasoi nagusia amaitsuta, hartutako konpromisua beteteko helburuagaz, oinguan ordenantza honek eukida bezen injarguniak eta aulesiak identifikateko ekarpenak eitzeko epia zabalduko da. Ordenantzia bere osotasunean lekeitio.eus orrialdian dago ikusgai. Ekarpenak idatziz egin beharko dira udala abildua lekeitio.eus helbidera idatzitza edo udaleko harrerako buleguan. Epia, azaruen 25-tik abenduaren 9 arte izango da. Pandemia garaian geratuta egon eta gero, aurten barriro be gababu zerbitzua martxan ipini dabe Lea Artibai eskualdeko udalak. Berritxuko San Gregorio jaizetan hasi zan zerbitzua martxan, eta Markina Semengo Arretxinagako jaizetan amaitsu da. Guztira, 4.700 eta 10 joan etorri egin dira, 16 urtetik gorako gaztiak herriko jaizetara eruan eta bueltan ekarritza. Lekitxon kasuan, 1.040 joan etorri egin zirian inguruko herrizetako jaizetara, eta zerbitzuak 14.150 euroko kostua suposatu dotzo Lekitxoko udalari. San Antolin jaizari dagokizonez, Bizkaibus eta Lurraldebus zerbitzu ez gain, Gababusak 1.045 pertsona ekarri eta eruan ebasan iraien 1 eta 5. Gababusen bidez, jaizetara modu seguruan joan etorriza eitzeko aukeri emoten da, autu hartuta gertatu leikezen istripu edo ezbeharrak saiesteko garraizua eskainitza. Lea Artibaiko enpresen proiektuak sustatzeko asmoz, Lea Artibai fundazioak lehiaketa bat antolatu dau eskualdeko 12 udalen laguntziagaz. Lehiaketan 5 modalitate egongo dira. Merkataritza, ostalaritza, turismo edo zerbitzu enpresa honenen sareja, negozio ideia barritzaileenen sareja, kooperatiba ereduari sareja, gaztien proiektu honenen sareja, eta emakume ekintzaile honenen sareja. Lekitxon, aurten, 8 negozio barri sortu dira, eta momentu honetan beste 3 negozio dagoz lantze fasian, bideragarritasuna aztertzen. Negozio idea edo proiektu bat eukiz gero, aurkeztu azaruen 27 aurretik Lea Artibai fundazioa.eus orrialdian eta lortu zeure ideia finantzizateko laguntzia. Irabazliak abenduen 15 emongo dira ezagutzera.
me vas a contar nada. Creo que se lo tendríamos que decir. Pues yo no veo por qué. Zinema, historias para no contar. Geure burua ezagutzeko moduko egoerak kontatzen ditu pelikulak, zeintzu ez nahiago genuken astu. Ustekabeko topaketak, une barregarriak edo erabaki absurduak. Bost istorio geure emozioak gobernatzeko ezintasunari, begirada garratz eta errukiorra ematen diotenak. Además, como que no ha pasado nada y ya está. No tengo ningún interés en ver a mis amigas masturbándose disfrazadas de enfermeras, no sé. ¿Tú sí? No, tampoco. Indarkeria matxistak piramide baten itxuria dauko. Oinarri ikustezina daukon piramide bat. Baskari familiar baten nire lehengusua, nire adinekua, nire alboan da hoi esarritxa. Osabaz dago berbetan munduko ekonomizari buruz. Eta amaitzen da benian, bapatian osaba beitzen hau da galdeten hau. Nereak, umiak noizko. Umiak plazan dagoz, mutilak futbolian dabiltza. Urrezko baloia irabaziko dabela pentsaten. Aldamenian, neskatxuak dabiltza sokasaltoka. Aixa, ama, zenbat urteekin eskonduko naz. Gizon bat, kotxe tailerrera sartzen da. Ta barruan, emakume bat dago trajiagaz lanian. Parkatu guapa, mekanikuan bilan abil. Esan gotzazu etorteko. Tabernan, kuadria bat dago txikiteuan, da batak bestiari izaten dutzo. Aurreku zera errebikusen eban, txelan egon zantxantzitxa. Esan kontu zeukitzeko, egun ematen soso pasako jakota. Eta ez tozu zerrezaten. Ondartzan, umia kolgetan dabixen bitxartian, kurazo batek esaten ontzo bestiari. Entzuxu, bakizu Mikel eta Olatza alia dizela. Hainbeste urtibili da Olatz, beren atzetik eta atzani lortu dau bikote apurtzi. Eta isilik gelditzen zara. Bikote gazte bat pasiuan dago berbetan. Entzuxu, pasan euenia, zeure kuadrilako mutil bat ikusin eban, neska baten atzetik baboso baten modura, epertiz jabe ikutu eutzan. Eta nezik askanian enpadau erain ja ospain berrixa eban. Eta justifikatzen dozu. Lekitxon askan 10 hilabetietan bederatzi indarkeria kasu egon dira. Bikotien artean eta baitxa famili barruan ere, eta biktimen artean adin txikikoak bebai ikusten duguz. Honetara heltzeko eta aipatu ez ditugun beste kasu guztizetara heltzeko, erasotzailea piramidiaren maila guztizetatik pasatu behar izan da. Hau be indarkeria da. Ez gelditzu isilik, ez justifika, ez izan konplize. Eguraldia. Gaur goizak aurrera einala, odeitzia ugaritsu eta trinkotuz junda, eta euritara egin dau. Arratzalderdirako atertzeko joeria euki dau eguralditzak. Egun amaitzeko, baina izan leike zaparrada batzuk sartzia. Bilar, aixia, ipar-mendebaldetik finkatuko da eta euriz egingo dau. Batez be, goixian eta izan leike lekuren baten trumoi ekaitzak jotia. Arratzaldetik aurrera, zaparradak tartekatu hauak izango dira. Zapatuan, erdi mailako odeizak eta goi odeizak saretuta agertuko dira, eta giro argia izango da. Aixia egotik ibiliko da. Goixian goiz hotz egingo dau, baina arratzalderako temperaturia 17–18 gradura igoko da. Domekan hegoaldeko aixiagaz jarraitzuko dugu eta ondorioz giro epela eta argiza eukiko dugu. Aixia arratzalde partian injartu eta odeitzia ugaritzuz jungo da eta azken ordurako euritara joko dau. Urrengo astia fronte hotz baten bizitxiagaz hasiko dugu eta ondorioz aixia ipar-mendebaldekua finkatu eta euritara joko dau. Asteburuan giro argia eta epela eukiko dugu, beraz aprobetxatu eta urrengo asterarte.